jaiak aldatu ziren asko, hasi ginen, taldeak sortu ziren txapinjoen moduen, ez? Los raros, los tablones, los ez dakit zer. Eredu horretan sinisten dugu, eta horren alde ere egiten dugu, ez? Kulturren ekintzak antolatuz. Iruña taldearekin, Donostiako Piratekin, Gasteizko Txosna eta Blusa eta Neskekin, eta hainbat herri eta auzetako jendearekin. Askotan nabaria da egunerokotasunak esartzen dizkigun ordena eta erritmoarekin apurtu beharra. Eguneroko terrenta edo monotonia eten behar izaten dugu. Dena hankaz gora jarri, eta horrela indar berriturik aurrera egiten dugu. Haustura erritual horretan ezinbestekoak ditugu divertimendua, kaosa, plaserra, desordena, beste modu batean esan da, jaia behar dugu. Beraz, esan dezakegu festaren funtzio soziala dela, norbanakoaren zein gizataldearen bizi behar batzui erantzutea. Hortik hain zuzen ere datorkio izaera herrikoia. Jendeak sortzen du jaia, jendearen divertimendurako. Bilbon jakina da, beste leku askotan bezalaxe, jai herrikoiak desagertu zirela frankismoaren garaian. Hala ere, 1978an Txomin Barullok egindako apartazio baten aritik berreskuratu zen jai herritarren eredua. Orduantxe hasi ziren martxa Bilboko konpartsak, eta gaur egunera arte ari dira euren izaera herritar, parte hartzaile eta anitzari eusteko lanetan. Erreportajenetan, konpartzakide batzuengana jo dugu, konpartzak gertuagotik ezagutzeko eta aldi berean jaien osasunaz mintzatzeko. Koetasmendi konpartza hasi zen Altamiran, orain dela urte nahikotxo, 76an edo hasi zen jendea mugitzen, batez ere umeak, ni 12 urte nituen, eta hasi ginen eskolako umeak ere, horra joaten, papera batzen, pisuetatik, eta horrekin, horren dirua, ateratzen genuen dirua, eta diru horrekin erosi genituen azulaiak gogoratzen ditut. Eta lan egiten genuen, gogoz, benetan gogoz. Eta holan sortu zen, eta zer sortu zen Koetasmendi, menditaldea, hoxe, erdera zen, oin menditaldea, erosi genituen kanpaidendak eta joaten ginen hortik, eta hasi ginen tailerrak egiten, mugitzen, gauzak egiten. Planteatu genuen jaiak egin behar zirela demokratikoki, ez jaiak bakarrik gauza guztia, bai erabakiak eta bai demokratikoki, eta egin genuen jai batzordea auzoko jendearekin, beti zabalik. Aktibitate asko egin ziren bebai. Tailerrak, musika, dantza, sankoak, fotografia, hasi ginen euskalduntzen, klaseak lehenengo guk hor geundenok, eta gero eskaintzen auzoari. Eta holan ibili ginen 81 behian arte, ez da hor, ja, hasi ginen beste ideia batekin, ez? Bilbo zegoen pilpilean, eta hasi ginen pentsatzen, Bilbora, igual Altamiragan ere, Bilbo zala, eta zeo zer egin alzuela hor Bilbon. Eta horretarako, karo, gu oso eskinen asko, eta oso gazte ginen, gehienak gazteak. Eta horretarako beldurra ematen zigun horrelakoak egitea, ez? Etorri ziren moskotarrakoak, etorri ziren Txomin Barullokoak, azaltzera zelan funtzionatzen zuen dana, eta, bueno, horra joan ginen. Hasi ginen ezertik, ez geneukan ez geneukan ideiripez musika, zebez, eta hemen eskolan bazegoen kontzerje bat, musika bazekiela, Altamiran bakarra igual, edo, bik, eta orduan berak partiturak egiten zizkigun,
Eta gu jaten ginen arrobi batera, oain koetaz dan mendi horretara, hor zegoen arrobi bat, eta bata trompetarekin, bestea saxoarekin, bestea klarinetea, hor ematen genituen orduak eta orduak. Eta bueno, lehenengo urtean lau pabost abesti ikasi genituen, eta horra zinen. Konpartsa, 1981 urtean sortu zen, Sakil izenarekin, eta handik 5 urtera hartu zuen gaur egungo izena, hau da, Txorio Barrote izena, ez? Gure ideia, eta bueno, konpartsaren helburua da jai herrikoien barnean, amnistiaren aldeko mugimendua bultzatzea eta bere erreibindikazioak guretzat hartzea, ez? Gure egutegia, Bilboko konpartzaken egutegiaren barruan dago, bertako konpartsa bat garelako, eta azkenan uztartzen ditugu bi aldeak, ez? Bai jai herrikorra eta bai gure alde erreibindikatiboa beste hainbatek bezala. Guk espezifikoki Txorio Barrote bezala Bilboko presoekin edo presoen alde egiten dugu lan, eta gero amnistiaren aldeko mugimenduaren barruan gaudenez, represaliatuekin solidaritatea erakusten dugu, ez? Guretzat garrantzitsua da haien egoera erreala, erakustea, etxetik zenbat kilometrora dauden, familiek zenbat kilometro egin behar dituzten, eta sufrimendu hori ere erakustea, pixka bat errealitate hori erakustearekin batera errebindikazioa egitea. Bi mailak dira, pixka bat errealitatea ezagutaraztea eta bestea errebindikazioa. Eta azkenean ere festa, zeren Bilboko jaiak dira eta festa egin behar dugu, gure nahiare festa egitea da, baina haiek ona ekartzea, festara ekartzea ere orduan da gure helburua, Denbora osoan Kobetasen lan egiteko gunea izan da Altamira. Gertatzen dena da Altamiran gauzak aldatzen doazela eta garai horretan auzo elkarte bat sortzen da, eta nolabait Kobetasen hasierako ideia hori, auzo apur bat dinamizatu eta izatea elizatik dagoen dinamizazio bat, hor hasten da lantzen benetan auzo elkartearen bitartez eta eskolan gurasoen elkartearen bitartez, eta Altamiran aba eta apa izan dira bitalde kriston indarra izan dutenak. Garai horretan, bebai Altamiran sortzen da, elkarlana deitzen dana auzo pila batetan gertatu dena, hau da, ez izatean Bilbo erdian dagoen auzo bat, hemen, adibidez, eskolak ziren eskola prefabrikatuak, orduan nik gogoratzen dut ni oso txikia izan da, eman dugula denbora pila bat manifestazioak egiten Bilbon, gure eskolak zabaldu, eskola berriak izan alizateko, eta hori da gauza bat guztiok daukaguna buruan, ni txiki-txikia, nire amarekin eta nire klasiko guztiekin joaten ginela Bilbora, manifan. De hecho, nik uste dut autobusa behin baino gehiagotan baitu izan dugu eta udaletxeraino eraman, udaletxean sentadak egin, egon ziren bere garaian istilu nahiko gogorrak, horrelako oso txikitxo bat izateko, Bilbora jaisten ginen bakoitzean eskolak eskatzera, edo autobusa bera eskatzera, nahi igotzen zen autobus bat, ez dakizen bat ero, eta jendea kriston zailtasunak igotzeko Altamirara. Baina da betiko ordoiak, auzo txikia dugu eta horrekin lan egin behar dugu eta horrekin borrokatzen dugu. Baina nik uste dut nahiko ondo mugitzen garen, edo nahiko ondo mugitzen den Kobetamendik roi horrekin. Eta aurrera egingo dugu beste gauza lortzeko hori talde edo koordinakuntzarekin eta roi. Nola egiten dugu? Hemendik hitzetzen dira ideiak eta gero auzoko jendearekin komunean, mankomunean ipintzen dugunean aurrera eramaten. Eta nik uste dut hortik jarraitu behar dugu, ez bakarrik jaietan. Jaietan bebai, eta jaietan bebai anima gara, eta normalean hemen gaude guztiok, eta aurrera egin behar. Urteetan zehar ikusten hasi izan gara hainbat eraso jasaten ari direla jai herrikoiak, igual, udaletxeen aldetik kontrol bat egin nahi dabe jaiaren inguruan, jai pribatua
antolatu nahi dabe jai herrikoia, orain arte antolatu den jai herrikoiaren jai herrikoia baztertuz, ez? Hainbat herri, auzo eta hirietako jai herrikoietan arazo berdina aurkezten arera, ez? Horren ondorioz, pasan urtean eta aurten hasi ginen dinamika batekin Bilboko konpartzaren eskutik, ez? Alde batetik jai potenteagoak oraindik prestatzea eta bultzatzea, bai herritarrak informatzea eta informazio gertatzen ari diren egoera hau plazaratzea, eta beste alde batetik beste jai batzordeak eta arazo berdina jasatzen ari diren jai batzordeak aktibatzea. Hori da bultzatuz manifestuak batzen gaituena, hitz egin genduan Iruña taldearekin, Donostiako piratekin, Gasteizko txosna eta blusa eta neskekin, eta hainbat herri eta auzetako jendearekin, ez? Eta naiz eta jaiak ezberdinak izan, eta bakoitzak bere errealitatea badaukagu ze hainbat gauza komunean. Eta batez ere helburu konkretu bat komunean, ez? Jai herrikoiak bultzatzea, defendatzea eta eukitea. Eta horretarako batu gara kongresu honetan, ez? Errealitate horretaz hitz egiteko, ezagutzeko, eta azken finean erantzun bat bideratu ahal izateko. Urtero egon gara Aste Nagusian parte hartzen, bai lehen fanfarriarekin, orain ja ez daukagu fanfarriarik, baina orain txosna montatzen dugu eta Bilboko konpartzen ekintzetan parte hartzen dugu. Orduan, gaur eguneko egoera, hori da, guk nahi duguna da gure presentzia mantendu Bilboko Aste Nagusian, gure auzoko problematikaren islada bat egin txosnaren apaiketaren bidez, eta gero beste modu bada, auzoko jendea hurbiltzen dela Aste Nagusira guk hor gaudelako, eta igual beste modu batez ziren hurbilduko, eta hor gabiltza beste konpartzekin batera lanean, harreman ona daukagu eta gustora. Guk ere konpartza bezala ikusten dugu jai herrikoien barruan lan egin behar dugula, ez? Eredu horretan sinisten dugu eta horren alde ere egiten dugu, ez? Kulturre ekintzak antolatuz eta hainbat aktibitate ezberdin mota sortuz bilbotarrentzako batez ere eta baita ere gerturatzen diren guztientzako, ez? Azkenean ez duguna sinisten da udaletxetatik eta inposatzen ari diren jai eredua, eta guk horren aurkara lan egiten dugu, bai gure ideiak espresatuz, eta baita ere, familiaren eta presoen ideiak kaleratuz. Auzoaren barnean ere, jai batzordearen parte importante bat osatzen dugu, eta pizkatxu bat gaur eguneko jai batzordea bultzatzen ari gara gure lanarekin. Jai batzordean, ez bakarrik jendea parte hartzeak hobetaseko, bai lokal hau, adibidez, nik argita garbi dut, hemengo jaiak aurrera ateratzeko, auzoko jaiak aurrera ateratzeko, lokal hau izango ez bagenu, ez dut esango izinezko izango zirela, baina zailtasun handia izango genuela ziur, argita garbi dut. Eta ere bai jaiak ez ezik, bai Olentxeroa, Inauteriak, San Juan bai, zer gehiago? Udaberriko jaia. Udaberriko jaia. Bikoizten ditugu guztia. Eta naiz eta auzoko jenda igual lan egin bai jai batzordean, batez ere kobetaseko jende egiten duena pizkat hori antolatu. Bai lan egin asko, baina batez ere antolatu guztia. Azken batean jai batzordeak jaiak egiteko gagoz, ez beste gauzarako, eta hori da egiten dakiguna, jaia. Orduan pentsatu dugu gauzarik onena, egin dekegunen gauzarik onena dela jai potenteak egitea, eta egoera hau bultzatu nahi dabenei aurpegian emon, ez? Ikusteko jai onak prestatzen dugu zanak, jai herrikoiak, parte hartzaileak eta herriak babesten dabezanak, ez?
Eta ja, azken pausu moduan ikusi dugu guzti hau balioz badau oraindik udaletxeak presioagaz jarraitzen badabe, ez dago ala besterik planto bat egiteko baizik. Hori izango litzateke azken aukera, esan moduan guk jaiak egiteko gagoz, baina batzuetan jaiak besteko posizio gogor bat aurkeztu behar dugu eta aukerarik ez egitekotan hori izango litzateke azken pausua. Azto nagusian, aspalditik nabaritzen ari da, udaletxearen aldetik jarrera ez dakit oldarkor bat edo bentsat inposatzaile bat, ez? Azkenan jaien antolakuntza bere ganatu nahi du era bat, konpartzak alde batera utziz, ez? Eta apurka, hasi zen erakusten beraien mezpresioa bai Bilboko konpartsakekiko. Eta apurka urtero joan da beraien erasoa areagotzen, ez? Eta ailegatu gara azkenengo aste nagusira eta bertan ja eman dira erasorik latzanak, ez? Bai, edo gutxienez bistosoenak edo, ez? Esango dugu aurrek urtean, beste leku askotan bezala, sartu zen ertzantza jaie gunera eta presoen argazki guztiak edo ia guztiak kendu arazi zituen, ez? Identifikatu zituzten barruan zeuden pertsonak eta gero azkenan bidali zuten txosten bat edo barne sailburura eta gero hortik bidali dute udaletxera, ez? Orduan udaletxeak egin duena izan da, txosten hori ikusi ostean, pentsatu du, alderatu du dagoen jaien araudiarekin eta iruditu zaio guk Txoribarrotek eta Kaskagorrik ez dugula betetzen artikulu bat. Eta da, haiek esaten dute paperetan egiten dugula ostentosidad de las fotos de los presos de ETA. Hori esaten dute dokumentuan. Eta hor esaten duena da, istiluak sortu ditzaken edozein gauza, kendu aldigula montatzeko eskubidea. Orduan, horren arabera, aplikatu dute, gure jarri diguten inhabilitazioa. Esaten dute ez dela santzioa, baina bai inhabilitazioa, ez dugulako artikulu hori kontutan hartu, eta gure dekorazioa ez delako egokia izan. Argazki hauek jarri ditugulako era bistoso batean gure dekorazioan. Azkenan, guk bakarrik egin duguna da, salatu beraien egoera, ez? Azkenan, beraien etxetatik hainbat eta hainbat kilometrotara daudela, eta hori ez da izan inoiz burruka edo istiluen sortzaile, ez? Baina batean aurten ikusi dute hortik jo dezaketela konpartsa bat erasotzeko, eta hortik aurrera egin dute. Bai, artikulu horretan ere aldi berean agertzen da norbaiti mina eragin aldion simboloren bat edo agertzen bada, eskubide hori montatzeko eskubidea kentzen dizutela. Orduan azken aldi honetan atera den biktimen aldeko lege horren arabera, horrek presoen argazkiak jartzak humilazio bat sortzen omen du eta orduan horretik kendu digute eskubidea. Nik uste dute garrantzitsua dela esatea guk ez dugula helburu horrekin jartzen argazkirik, gure helburua dela haien egoera erakustea eta salatzea aldi berean. Gure helburua ez doala inondik inora inor erasotzeko, ez? Hemengo auzoan jende mugitzen dena, koordinakuntza bada, orduan, kobetak apoiatzen du eta dinamizatzen du roi hori guztia. Zer egiten dugu hortarako, udaletxarekin beti bronkan edo komisio teknikan eta roi hori. Lanetan egon gara, lortu dugu azkenean, plaza aldatu du auzo honetan, ez dakiz 6 aldiz edo 7 aldiz, azkenean kriston frontoia oso polita daukagu, bonpoipa daukagu eta estalita, eta gutxienez orain zerbait egin aldugu hor. Baina hori da borroka izan dira 30 urte.
berriro eduki ditugu azken urteetan bronka mulategian, zeren pediatra kendu nahi zuten, eta guk hori horren kontra gutxienez lortu egin dugu bakarrik erdia kentzea, beste erdia, ordutegi erdia, bai bigarren autobusa lortu dugu, burrukatzen, betikoa, eta hori da berziklatzen. Beraiek esaten dute goiko auzoak babesten dutela, baina azkenean guk, eta hemendik arte irtetzen da, horren kontra eta beti borrokan egon behar gara. Orduan, taldeen koordunakuntza zer egiten du, igual horien kontra pantaiak ipintzea eta burukatzea, jendea abisatu eta auzoak dauka mamila horren kontra ateratzeko. Eta daukagu, baina zaharrak, hemengoak eta hori. Zer egiten du kobeta hori nabaizatze. Araudi honen aplikazio honek, aurten guri egin digu eraso, guri edo Kaskagorriri egin dio eraso, ez? Eta argazkiengatik izan da. Baina nik ez dut uste hau amaituko denik hemen, ez? Puntu honetan. Datorren urtean izan daiteke beste edozein konpartsak, beste edozer gauza egin duelako, ez? Orduan, nork esaten digu datorren urtean ez garela 5 edo beste 10 izango haiei gustatzen etzaien zerbait jarri dutelako edo dekorazioa ez delako egokia. Haiek esaten dutelako, dekorazioa ez dela egokia. Orduan, nahiko argumentu faltsua iruditzen zaigu guri hau egiteko, baina aldi berean iruditzen zaigu iriki dutela bide bat beste guztien aurka, ez, joateko. Orduan, konpartsak erasotuak badira, ez gara konpartsak edo gure txosnak bakarrik erasotuak, ez? Jai inguru hau erasotua da eta jai modelo edo eredu hau erasotua da, ez? Orduan, guk uste dugu gu adibide bat garela aurten eta Kaskagorri beste adibide bat dela, baina datorren urtean beste edozeini gerta dakiokela, ez? Gero beste gauza oso garrantzitsu bat guretzat izan da auzotarroken sorrera, ez? Duela ja 7-8 urte, arazo larriak hasi ginen ukitzen Bilboko jai batzorde ezberdinak udalarekin harreman oso txarra genituelako, ordinantza berri bat sortu zutelako, eta hortik sortu zen auzotarro koordinadora, eta gu horri ginen lanean, eta egia esan, oraindik jarraitzen du lanean, eta hor gabiltz, aldugun moduan gauzak aurreratzen, eta azkenean laguntza bada, ekonomikoki jai batzorde ezberdinak elkartuta egotea ere oso noragarria da, material erosi dugulako guztien artean, eta orduan gure jaietan materiala erabiltzen dugulako, edo arazoak ditugunean udalarekin, edo denon artean biltzen gara arazoiek lantzeko, eta azkenean hor ere gabiltz. Zorionak, abona posezinak esan dit etortzeko. Dala momentu historikoa. Zuek egin dezuela momentu historikoa gaur. Bildu direlako hemen Euskal Herri osoko jai herrikoien ordezkariak eta taldeak eta batzordeak. Zuek zarete ez da? Ze polita izo ditzen. Zepa kolore eta, baiet? Oztopo bat gara, eta oztopo hori erabat baztertu nahi dut, ez? Baina aurkitzen dira, herritarren babesa daukagula eta horrek min egiten di, ez? Eta horren eredu garbiak dira Bilboko ilauteriak. Bilboko ilauterietan pribadutasuna bultzatzen du udaletxeak eta guk aldiz eta Bilboko konpartsakek parte hartzea. Eta hor ikusi da eredu horren arrakasta, ez? Parte hartzea handiarekin eta bilbotarren presentzia handiarekin. Denborarekin auzotarroken planteamendua eta orain Bilboko konpartzak eta beste herrialdetako jaiak antolatzen duen jendearekin, ez? Jai herrikoiak bultzatuz lelopean, guztiok zelan ikusi dugun, bai eta gure kasuan oso argia da, ez? Ikusten dugu Altamiran eta ikusten dugu Bilbon, gure lan bikoitz horrekin, zelan arazoak administrazioaren aurrean edo udaletxearen aurrean kasu honetan oso antzekoak dira eta udaletxearen jarrera
bai auzoetan lan egiten duen taldeekiko edo bai Bilbo mailan kultura sortzen duen taldeekiko oso jarrera antzerakoa da, oso jarrera bortitza, eta hain zuzen ere horregatik jendea biltzen ari da horreri aurre egiteko, ez? Elkar hartu eta elkar maitatu eta denon artean aurrera egin. Horregatik behar dugu maitasuna ere bai. Eta bueno, horretako pentsatu dut, Amien etxezu oso originala izango, irudutuko, baina pentsatu dut, bueno, maite zaitu dut, laketza. Thank you.